Hau kaixo, normalian hitz egiten duzu euskeraz? No. Zu normalian hitz egiten duzu euskeraz? No. Hitz egiten duzu euskeraz? No. ¿Qué? No. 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 Gero eta pertsona gutxiagok hitz egiten dute euskeraz haien egunerokotasunean. Euskara, Euskal Herria. Dena lotuta dago. Hizkuntza baten atzean, Kultura oso bat dago. hizkuntzak ezin dira isildu. Kultura ezin da galdu. Az gaitezen geurea dena defendatzen. Hizkuntza aniztasunaren alde egiten. Hizkuntza zaindu. Kultura babestu.